Gizartean badauzkegu hainbat erronka, gaur egun ez dana nahikue instituzioetatik edo norbanako gisa erantzutie, eta gizartean dauden eragile garrantzitsuk izen da enpresak bai ala bai, badagokie neurrixek hartzea, horien gaineko inpaktu zuzena daukagulako enpresak. Emunek azken urtetan, enpresei zuzendute eskaini dituen zerbitzuk, estuki lotuta daude, gizarte erantzunkizunei. Izan ere, ulertze dugu bai, euskara normalizatzeko planak, genero berdintasuneko planak, gobernantza prozesuk, erantzuten dietela nolabait gizartean bertan ditugun erronkei. Emunen koherenteak izatea nahi dugu eta inoren bidelagun izan aurretik, saiatu gea gure, enpresa egiteko modua aztertu eta ia gu ere, gizartearekiko erantzuleak edo sozialki arduratsuak gean aztertzen. Azkenin gizarte erantzukizuna hori da, konpromiso bat hartzie, eraldaketa kudeatzea eta gero emaitzak, gizarteari komunikatzea edo reportatzea. Gure bezeroei erronka sozialak kudeatzen laguntzen diegu. Izan ere Emunen sinisten dugu aukera berdintasun eta justizia sozial gehiagoko gizarte bat izan dezakegula. Azken batean, gure bezeroek dituzten erronka sozialei ikuspegi oso batetik erantzun nahi diegu. Sinisten dugu erronka sozial ezberdinek, hizkuntzarenak, generoarenak edo ingurumenarenak, elkarrengan eragin handia daukatela eta elkarrekin lantzeak ekarpen handiago bat egiten diola gaur egungo gizarteari. Emunen, aukera berdintasun eta justizia sozial gehiagoko gizarte baten sinisten dugulako. Enpresoi, gizartearen zati bat garelako eta gizartearen parte garelako badagokigu gizartearekiko erantzukizunez jokatzea eta arduraz jokatzea. Eta kooperatiba garelako ere badagokigu gure balio erantsiaren zati bat, gizartera bideratzea. Emunen gizartearen eraldaketa prozesuan aktiboki parte hartu nahi dugu. Eta horretarako batetik gure zerbitzua dauzkagu, gure zerbitzuak, gizartearen, behar sozialei erantzuteko bideratuta daude. Beste batetik, beste eragile batzuekin ere elkarlanean aritzen gara, beti ere gure balioekin bat egiten dutenekin, euskararen normalizazioan arloan, eraldaketa proiektuetan parte hartzen duten beste batzuekin ere bai, inguruko komunitatean, eta baita ere, beste herrialde batzuetan, garapen bidean dabiltzan beste batzuekin. Eta esango nuke ere, ikuspegi kooperatibo horretatik, emunkideak ahalduntzeko eta parte hartzea, emunkideen parte hartzea bideratzeko, bidea jartzen ditugula, ezta? Eta horretarako oso importantea da gure lana, ezta? Gure lanaren izaerak berak asko asetzen gaitu, konturatzen garelako gizarteari ekarpen garrantzitsu bat egiten ari garela. Emunen lanean hasterakoan, geixen harritxu ninoena izan zen, ze ondo zainduta dan pertsona, ez? Formatzeko, kontziliatzeko, elkarren artean ezagutza partekatzeko, denerako dauela arau bat, o prozesu bat, o tresna bat, ez? Igartzen da jentiak, lan handixa egin duela hortan. Kontziliatzeko adibidez neurri mordoa dauz, ez? Esaten dana, ez? Bizitza erdigunean jartzian, ez? Jente, bueno, Emuneko lankide asko, asko murrizketan dauz, eta orduan, murrizketa horren arabera, bilerak goiz ezin bidela, formazioa goiz ezin bidela, eitzen die goizez, ez? Azkenean enpresan funtzionamenduan, parte da, ez? Azken baten, nabari da, pertsonan ongizatean sinisten dela, eta azkenean, norbera ondo badator, lanera, taldia ondo egongo dela, eta taldian hobeto egingo dela lan, eta bera pozik etorriko da lanera, ez. Gainera erresa da ondo sentitzea hori lanean, ez? Azken baten bagabiz zerbait positiboa sortzen gizartean, ez? Hartzen duzu Emunen zerbitzuen karta eta azken baten danek dauki onura sozial bat edo, ez? Eta horrek, betetzen duzku gure egunerokotasun hortan, ez? Ni pozik etortzen naiz lanera eta uste dut, orokorra dala hori Emunen. Kultura berritzaile diogunean esan nahi dugu azken batien berrikuntza Emunen D N A-an daola eta bai gure lan egiteko moduetan eta gure antolamenduen. Emunen baitan kultura berritzaile sustatzeko egite dugun lan eta horren berme edo oinarri nagusiena da denok geala berritzaileek. Orduan, ari horri tiraka, bi proiektu garatu ditugu azkenengo urtietan. Kameleoia proiektuak norbanakoen ahalduntzie bilatzeu. Xaxegua proiektua hurrengo urratsa izango litzeke. Eta horren helburua da, behin gure gaitasun hori eta ezagutza hori geureganatu deunien, Emun osoa hedatzie. Etengabeko eraldaketan ari gea, dinamikoa gea, aldaketarako gaitasun handia daukagula uste eta berrikuntza soziala bilatze dugu.